Eta hementxe Euskal Diaspora, Argentinako Diaspora. Chascomús, La Plata, La Prida, Necochea, Rosario, Tandil eta Villa Maria. Diasporan ere, Euskara gara, diasporan ere. Diasporan ere. Diasporan ere. Diasporan ere. Hau da edertasuna hau. Hau da gozatu da, hau da zuen momentua, hau da diasporakoen momentua, onaino etorrita, hau bazuek. Venga, eutxi, zenbait Argentinan bertan euskara ikasten, ez daukate meritu makala, hemengo beste zenbaitentzako bai eredu ederra, eaia jendea zuen handik ikasten duen, zuen handik zer ikasi asko dugu eta tipitapa, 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 diasporan ere, euskara gara, diasporan ere, diasporan ere, diasporan ere, zuek zarete adibide ez dagoela Euskal Herrian jaio beharrik euskara ikasteko, ez dagoela etxean euskara jaso beharrik euskara ikasteko, euskara ikasteko eta euskara erabiltzeko motibo asko daude, batez ere herri egiten gaituela, eta hementxe momentu honetan diasporakoak lekukoaren eramale, diasporakoak atarratzetik Bilboko tarte honetan, hementxe 3023 kilometro honetan, haien alea jarriz, euskararen alde eta euskaraz, batez ere horixe, euskaraz, zer gara, euskara gara, zer gara, zer gara, tipitapa, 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 haupa zuek, haupa diaspora, zuen indarrak, zuen ilusioak, zuen aurpegiek, zuen ahaleginak. Renato Pizka, oida, segi, haupa segi aurrera, segi. Venga, Euskal Diaspora, azken metroa dituzu eta haupa Argentina. Venga, Chascomús, La Plata, La Prida, Necochea, Rosario.